bueno, mai ingurua baino kutsa ingurua. Zera eta gaurko aitzakia egungo eztabaidarako da Gurpilak liburua, Estizenek idatzitakoa, suposatzen dutea askok ezagutzen duzuela, ez baduzu irakurri, gutxien hedabideetan agertu delako, eskualdean behin baino gehiagotan aurkeztu du da jadanik, eta gaur, izango dugu aukera apur bat, sakontzeko, liburua berez nahikoa sakona da, baina askotan gauzak iradokitzen ditu, gauzak esan baino iradokitzen ditu, nolabait bakoitzak bere hausnarketa egin dezan, eta gaur, baditugu lagunak hemen hausnartzeko eta ganoraz. Dena den, gaurko mai inguruak izango du eredu apur bat bitxia, ze ez dugu egingo ohiko eztabaida. Joserekin hitz egin genuen hasteko, Jose Euskal Politiko hoia izateaz gain, idazle, sigako idazlea izan da, idatzi zuen ipuin bat, Ataraminen argitaratutakoa, eta berak proposatu zigun, sortzea ipuin bat, honi buruz, ondo neurtzeko berak ere esan nahi zuena. Orduan, bere ipuina izango da apur bat, mai inguruaren ardatza, eta atal bakoitzaren ostean, egingo ditu galdera batzuk, horri buruz entzuteko, Estizen, motxiladun ume gisa eta idazle gisa, Iliaski, motxiladun ume gisa ere, eta tamalez eskarmentua badauka ere, liburua aipatzen den horretan, eta Ainhoa ere izango dugu, Ainhoari agian egokitu zaio, apur bat barkamena eskatu nahi dugu, egokitu zaio agian ariketa zailena dela, agian ez horren beste hausnarketa pertsonaletik, baizik eta orokorretik hitz egitea, eta berak ere presoen aldeko mugimenduan eta elkartasunean aritu denez, bestelako ikuspuntu bat ekarriko digu maira edo kutxetara. Orduan, besterik gabe, emango diogu hitza Joseri eta hasiko gara bidaia honekin. Bale, eskerrik asko, Aitor eta guztioi etortzeagatik. Beste istorio bat, baino ez, hitzaurrea. 1988ko ekainaren 5. goizaldean, Ertzaintzak etako Bizkaia taldearen kontrako operazioa abiatzen du Gernikan. Herriko etxe bat asaltatu eta Ina Zeberio burkidea hiltzen du, beste kide bat zaurituta gertatuz. Operazioa Bizkaiko herri gehiagoetara zabaltzen da, osotara 15 lagun atxilotuz. Horien artean daude istorio honen ama eta aita, bizi diren Laudioko etxean atzeman eta gero. Ama 8 hilabete pasako haurdun dago. Atxilotu gehienek bezala, 5 eguneko inkomunikazioaren ostean, espetxeratze agindua jaso dute. Amak Basurtoko ospitaleko presoentzako sailean dela, 1.000.000 pezetako bermea ordainduta berreskuratzen du askatasuna behin-behinean. Aitak 14 hilabetetara, 8 milioi pezetako bermepean. 3 urtetara, 7 urteko zigor eskareari aurre eginda, hilabete eman behar dute Madrilen. Auzitegi nazionalean epaiketa burutu bitartean. Ama karguri astebete da epaitzea amaitu aurreko egunean. Aita astebetera atxilotuko dute berriro ere. 7 urteko espetxe zigorra betetzeko. 5 urte beteko du osotara. Zera, patamales mahai inguru honen abia puntua da errepresioa, baina errepresioa umek bizi izan dute modu ezberdinean. Ez dizen zure kasuan, jaio zinenean errepresioa luze zegoen zure familian, ez? Zu zaudu zenuen aitaia gartzelan. Orduan, aipatzen duz apur bat liburuan, ez? Nola izan zen horren kontzientzia hartzeko prozesua. Azalduko diguzu nola izan zen bidaia hori ulertzeko. Bai, arratsaldeon guztioi. Bai, zuk esan duzun bezala ni Puerto de Santa Mariako bizabiz batean egin ninduten nire gurasoek, eta
Eta jaio eta 15 egunekin egin nuen ja nire lehenengo bidaia espetxeera, Langraitzeko kartzelara. Eta Aita Puertotik Langraitzera eraman eta gero Mansilla de las Mulasera mugitu zuten, Leonen dagoen espetxe batera. Eta, bueno, niretzako oso gogorra dirudien arren, nik aita beti ezagutu izan dut horrela, eta niretzako hori izan da ez dakit egoerarik normalena edo ohikoena. Aita espetxean ezagutu dut beti 13 urte bete nituen era arte, orduan askatu zutelako parot doktrinaren baliogabetzearekin, eta egia esan nik pertsonalki ez dut oso ondo oroitzen nola konturatu nintzen edo noiz jakin nuen aita espetxean bizi zela. Txikitan beti azaltzen zidatelako aita lanean zegoela eta horregatik ezela gurekin bizi etxean. Eta orduan Mansillara egiten genituen bidaia guztietan nik pentsatzen nuen bertako eraikin hori aitaren lanpostua edo fabrika bat zela, eta bertan zeuden gainontzeko kideak, langileak eta aitaren lagunak zirela edo behintzat bizi lagunak, ez? Eta ez dakit, pizkat orokorrera edo joateko esango nuke gure garaian, ni 89koa naiz, eta esango nuke bolada hortan zabalduago zegoela hasiera batean umei pizkat egia osoa edo eskutatzea, eta lehenengo urteetan kontatzea gure gurasoak etxean egon beharrean lanean bizi zirela eta ez espetxean. Baina uste dut azken urteetan aldaketa bat egon dela eta gero eta ohikoagoa bihurtzen ari dela umei txikitatik azaltzea aita edo ama, haiek etxean ez daukaten hori espetxean dagoela eta ezagutzen duten leku hotz eta arrotz hori kartzela bat dela, ez? Nolakoa den prozesu hori oso berezia eta arraroa, batez ere gaur egungo panoraman, ez? Gure garaian zoritxarrez gehiago ginelako motxiladun haurrak eta orduan errezago topatzen genuelako gure inguruan ere egoerantzekoa bizi zezaken beste umeren bat. Gaur egun zorionez ez, baina aur horientzat igual bada beste koska bat gehiago, ez? Gainditu beharrekoa, are arraroago sentitu daitezkelako behin baino gehiagotan. Eta ez dakit pizkat positibotik ere begiratzeko guri ez dakit egokitu zaigun bizipen honek aukera eman digu jende zoragarri pila bat ezagutzeko, gero hitz egingo dugu igual pizka gehiago elkartasunaz eta barrez, baina, nik iazki adibidez Mansilla de las Mulaseko espetxean ezagutu nuen, gure aitak elkarrekin egon zirelako bertan preso, eta pizkat, azpimarratu nahiko nuk ere bai, gure gurasoek, familiek eta herri honek egin duten lanari esker, guk lortu dugula espetxera edo gurasoen lantokira zoriontsu joatea, pozik bizitzea, eta tokatu zitzaigun horri ere beste begi batzuetatik begiratzea, umeek ematen duten inozentzia horretatik. Eta Ileski, zure kasua ezberdina da, ze haurtzaroan ezagutu zenuen errepresioa, ezta? Bueno, nire kasua da desberdina, nik 12 urte nituen ez dut oso ondo gogoratzen, baina 12 urten bueltan nengoen, eta gogoratzen dut bazkaltzen gudun dela, nire etxean nik beti esaten dut izan ditu dela gurasoak, eta gero esan du dela amama, izan dela nire ama, ere bai. Orduan, geundenan bazkaltzen lehengusuekin eta gogoratzen dut ni joan nintzela komunera. Eta ikusi nuen amamaren ohe gainean arropa pilo bat. Baina pilo bat. Orduan, ni joan nintzen eta galdetu nuen zerari zen gertatzen eta zergatik zegoen bakarrik aitaren arropa ohe gainean. Eta momentu horretan, hartu ninduen amamak, eseri ninduen ohean, etorri zen ama, itzi zuten atea eta esan zidaten behitu. Aita kartzelara joango da, eta klaro, nik enuen ulertzen. Enuen ulertzen, zergatik, galdetzen nien zergatik ez egiten erantzun bat ematen ere. Osea, nire esan zidaten, aita ez zela txarra, azkenean, umea zarenean zuk ulertzen duzulako, pertsona gaiztoak daudela kartzelan, ez? Eta orduan horra zen prozesu hori, non hasten zaren apur bat pentsatzen, eta esaten, igual kartzelan dauden guztiak, ez dira txarrak, eta dira nire aita modukoak, niretzako nire aitak ez zuen ezer egin. Orduan,
niri hasiera batean azaldu zidatena izan zen, aita atera zela argazki batean, manifestazio bateko argazki batean, eta horregatik joan behar zuela kartelara. Orduan, uste dut otsailean sartu behar zutela, bera joan behar zuela ara kartzelara, eta nik esaten nion, ez zaitez joan. Osea, nire erantzuna zen, ez joan, ez dauka zentzurik, baina, karo, azkenean, niri horre guztiak nire barruan sortu zuen kriston amorrua ez nuelako ulertzen, eta gero ere bai, harrotasuna, esan zidatelako etxean beti izan dut, mundu guztiak, hemen zaudeten guztiak ezagutzen duzuen nire familia, eta, azkenean beti izan dugu gure familiaren handaiko maitasun hori, behar izan dugunean zeo zerra saltzea saldu digute, baina, nire kasua izan zen hori, nire izan zedatela aita kartzela joan behar zuela, ez esateko eserrez, nire nebari esan ziotelako ez dizen moduan aita lanera joango zela. Orduan, hori izan zen nire hasiera batean amorrua eta ez nuela ulertzen, eta gero ja, hortik aurrera, harrotasuna noski, eta, apur bat joan prozedura hori egiten, eta ikasten eta ikusten, aita gehiago daudela kartzelan, ama gehiago daudela kartzelan, osaba, eta azkenean gauza, horrek ere egiten dizu ondo sentitzea, esan nahi dut. Ez zara zu arraroa, ez? Orduan, azkenean hurbiltasun hori ere sentitzen da beste ume batzuekin edo beste gazte batzuekin edo dena delakoa. Eta Ainhoa, zure kasuan egon zara elkartasun mugimenduan, eta, Ilaskik eta Estizenek aipatutako bidaia horretan, agian ez dugu gehiegi aintzat hartu egindako lana, ez? Ze askotan elkartasun lana nolabait zentratu dugu, pankarta, kartelak, erakustaldi publikoetan, eta arlo pribatuan geratzen zen horretan, askotan zaintzara lotuta eta bar, horri ez diogu erreparatu, baina ere, elkartasun mugimenduak hartu du bere gain. Ze tamainako lanak hartu ditu bere gain elkartasun mugimenduak? Bueno, zoritzarrez egia da Euskal Herrian errepresioa dula urte askotatik ezagutzen dugula. Orduan, elkartasun mugimenduak beti egon dira hor presentes, eta zuk esan duzu azkenean asko bai izan dela sozialki edo kanpora egin den lan hori. Egia da hori ere garrantzitsua izan dela askotan eskutatu nahi izan dutelako egia, ez? Orduan alde batetik uste dut mugimendu horietan ere gaia gizarteratzea izan dela egin den gauzetako bat. Eta gero uste dut mugimendu hauetan ere pizka bat joan dela sortu diren beharretatik erantzutera. Honekin esan nahi dudana da pribatuki horre bai zenide lagun edo presoen gertukoek ez zituzten behar hauek, gero igual urrengo galderetan sartuko naiz pizkat gehiago azaltzera, baina horiek bere gain hartu, antolatu eta erantzun, ez? Edo behar den laguntza, babesa eman, bai publikoki zein izkutuko lan batetik, ez? Orduan, pizkat izan da gauza horiek antolatzea, azkenean auzolan batean beharrei erantzuteko. Orain emango diogu txanda Joseri, ipuinaren bigarren zatia irakurtzeko. Lehenengo partea. Bat, zehazka kanta. Horrela hasten da aitaren gurasotasunaren gaineko aurreneko ardurak hartzeko unea. Portaleko zoru hotzetik, galtzontziotan eta eskuak bizkarrean lotuta, ertzain biren belaunek zanpatuta, ama ikusi zueneko azkeneko aldiko irudiarekin. Izututa, oso haurdun, baina oraindik aitari animoak bidaltzeko adorearekin. Handik, ordubira edo, ardura horretaz jabetzoko aukera berria sortu zitzaion aitari, etxeko miaketa lanak amaitzen ari zirela eta brigada mugikorreko morroiak bera eramateko pronto zirela, operatiboan parte hartzen ari zen
ertzain kaputxadunetako batek, zeinirentzat antolatuta zuten gela, zehazka eta bar guztiak barne, azkeneko aldiz ikusteko gonbita egin zionean lepotik gogorki estututa. Urrengo egunetan egokiera errepikatuko zen. Amaren egoera, zeineren jaiotza faltsua, tortura saioen gai errekurrentea bilatuko ziren. 2. Hormatxoriak. Karabantzel espetxeko isolamendu moduloko ziegan dago aita, atxekabetorik. Inkomunikazioaren amaierarekin, ama eta zeinea oraindik jaiogabea ondo daudela jakinarren. Amaren espetxeratze aginduak eskatzen du biziki. Isolamenduko erregimena ez da txantzetakoa. Inkomunikazio aldiaren jarraipena dirudi. Kartzelariak ezin ankerrago. Ziega zaharra da. Handia izanagatik ere txiki egiten da. Oso txiki. Leiho zabala du. Zuloz betetako xafla batek alderik alde estaltzen duena. Argiaren sartzea galaraziz. Leihoa, burdinezko barroteak eta burdinezko xafla. Ara, isolamenduaren sandwitcha. Halako batean, horma eta xaflaren arteko zirrikitu batetik txori bat, hormatxori bat, sartu dela ohartu da aita. Astoratuta da bilgisajoa. Eta aitak ez daki zelan lagundu kaiola makur horretatik alde egiten. Jarraian, bigarren txori bat sartu da. Eta biak ibili dira astoratuta. Hegalka, txio-txioka algaraka. Lehioko kristalen, barroten eta xaflaren arteko espazio itxian. Ez da denbora asko pasa, bietaoko batek zirrikitutik ihes egitea lortzen duenean. Bigarrenek, ederki kostata, lortuko du alde egitea ere ordubete garrenean. Aitak, euren egoeraren metafora ikusi nahi izan du txorien gertakarian. Akaso, amak lortuko du askatasuna lehenik, eta handik ez askora berak ere. Abokatoren bizita eukidu aitak. Amari behin-behineko askatasuna eman diote. Hormatxorien metafora bete da, lehenengo partean bederen. Amak ospital espetxetik irten berri, oraindik izango du adore bizitan etortzeko. Zeine Somosierran jaiotzeko arrisku hartuta. 3. Zer padrez. Valdemoroko espetxea. Itxaronaldia luze jotzen ari da. Erditzigelatik kanpo, itxaroten ari den aita urduriaren topiko guztiak apurtzen dira oraingo honetan. Eskerrak kideen babesari, maitasunari. Bere urdurian, bere bakarrean, babestuta sentitzen delako aita. Eta patioko joan etorrietan, kideen txantzetan epeltzen ditu kirioak. Zer da kontrazio bat? Txakolin basordi batek lagundu lezake atzeratutako erditzea gauzatzen? Telefono deia azkenean. Barandu zituzten eta 25 egunetara zeine jaio da. Orain bai, a distantzia baina aita da. 2 aste pasa beharko dira elkar ezagutzeko. Ama, aita eta zeine batera goteko. Elkar besarkatzeko. Elkarri mimo batzuk emateko. Ordu erdiko bizabiz iztrin batean bada ere. Amak etxean izan dezaken ataka ikusita, aitari halako estutasun bat sartzen zaio. Aita bezala jarduteko premia bizi moduko bat, urrutira bada ere. Eta hortzararen inguruko argitalpenak, liburuak, aldizkariak, zerpadrez eta horrelakoak, modu konpultsiboan irentsteari ekiten dio. Gogo bizia, irrika, etxean, familia proiektu berrian, utzi duen utxunea, modu teorikoan bada ere, betetzeko behar izana. Errudun sentsazioa,
gartzelaldi osoan zehar mantenduko du. Amaren pazientzia muturretara eramanez, kideen empatia zein txantzetarako aitzakia emanik. Zeine, besoetako aurra besterik ez da kejatzen, eta bizitan jator eta txintxo agertzen da, etxean kolikoak jota ibiliarren. Aitak loturak bilatzen saiatzen da, bere izakera fantasiosoak lagunduta, kartzelako ohiko eskulanak egiteko material urria zeinerentzako jostailuak egiteko erabiltzen saiatzen da. Eskumuturrean lotzeko txintxirri nausika egiteko beldarra, mordedore moduko bat, trapuzko zugea, ez da arraza, kontuz askaltu aldiren pieza txikiak, zeinek ahoarekin erabiltzeko dira eta. Lau, Euskal Herrian elkarrekin lehenbizikoz. Arabako Justizia Auzitegian epaiketa dauka aitak eta Langraitzeko presondegira lekualdatu dute. 5 eguneko bidaia izango da eta han hemengo gartzeletako hormaren batean zehazka kantaren bat idatzita geratuko da. Behin Euskal Herrian ama eta zeineren bidaiak samurtuko dira, baita bisitak bisak hobeagoetu ere. Giroaz gozatzen eta kide berrien artean dauden aitatasunaren inguruko ikuspuntuetatik edaten saiatzen da aita tematia. Euskal Herriko egonaldiak mugarri batzuk ditu. Baimenarekin ateratzen den preso sozial bati enkargatutako jostailu musikaduna aitaren lehenengo opari erosia izan zen. Gasteizko Auzitegian epaiketaren egunean, aretoan, ama, aita eta zeine elkarrekin egoten utzi zieten tarte batez, eta kazetari batek 3 egindako argazkia izan zen batera eduki zuten lehenengoa. Langraitzeko biz familiarreko gelan, zeinek 9 hilabete inguru zuela, aurreneko urratsak ematen hastearen gomuta. Auzitegi Nazional egin beharreko izapide batekin amaitzen da Arabako lautadan egotearen epela, eta ohiko patuarei aurre egitea tokatzen da atzera ere. Euskal presoen kontrako sakabanak eta politika bere horretan eta inauguratu berri den Aranjuez espetxea ezagutzea suertatzen da. Aldaketa guztiak bere alde txarra eta ona dituzte, eta aurrenekoz bisabez de konbibentzia delakoa egiteko aukera dute. Oraindik berri usaina duen eta kafeteria, barra eta barman barne ematen duen aretoan. Tokia ez ezik, iraupena ere anormala du bisita molde berriak. 3 ordu. 180 minutu eder zehatzago egoera horretan dagoen familia baten hizkeran. Aretotik kanpo, kristalen atzetik eta horma irudi surrealista baten eran, ume batek inoiz ez erabilitako kolumpioak dituen esparrua agertzen da. 2 hilabete oso intentso izango dira. Aranjueza lekualdatzea, Euskal Herrira egindako beste bizita errelanpagoa, Arabak duen eraikin dotorenetako batean beste bisabiz de konbibentzia ezin zelebrago bati bide eman ziona, familiak, lagunek eta ertzainek inguratuta, eta azkenik, behin-behineko askatasuna, ama, aita eta zeine elkarrekin eta etxean egoteko une desiratua alegia. Mil esker, Jose. Ipuina nahiko ipuin realista geratzen ari da. Zera, ez dizen, aipatu da bisa eta konbibentzia bizitak. Zure kasuan, nola hasi zinen bizitzen egoera hoiek eta nolakoak bilakatu ziren zuretzat denboraren poderioz? Ez dut gogoratzen nola hasi nintzen bizetara joaten, ze lehen esan dudan bezala 15 egunekin egin nuen nire lehenengo bizita, orduan ez daukat gogoratzeko aukerarik. Nik ditudan lehenengo oroitzapenak dira Mansilla de las Mulasera egiten genituen bidaiak, eta beti ateratzen zait irribarre bat gogoratzen dudanean, ze zorionez Mirentxineko furgonetan joateko aukera auki genuen,
eta saiatzen ginen umeak ginenon bisa-bisak kuadratzen elkarrekin joan alizateko, eta egiten dituen batez ere Iaskiren neba txikiarekin, ni baino urtebete nagusiagoa den bere nebarekin, eta gogora lehenengo oroitzapenetan korduan daukadana da joaten ginela kotxez aretako peajera, hor egiten genuela gure kotxetik furgonetara aldaketa, eta hortik batzutan Gasteizera, beste batzutan Donostira jendearen bila, eta gero ja joaten ginela Mansillara. Eta gogoratzen dut, momentu batetik aurrera bidaiak divertigarriak ziren arren, hasi zirela izaten pizkat, ez dakit, okerragoak edo, zorabiatzen hasi nintzelako. Gerora urteekin jakin dut gutako askori gertatu zaigun zelan esaten da, movida psikosomatiko bat izan dela. Sindrome baten antzeko edo. Bai, hori da. Eta askori gertatu zaigula, kotxe batean edo furgoneta batean montatu, zorabiatu eta botaka egiten hastea. Eta niri ja gero gertatzen zitzaidan ere, bizitan ez nindoanean ere bai. Eta orduan, haurtzaroko oroitzapen horiek nik uste dut askoz gozoagoak direla, ez? Lehen justo egon gara komentatzen gainera, Mansillako espetxean genituen baldintzak, gero ezagutu ditudanekin konparatuta nahiko onak. Osea, quiero decir, espetxearen violentzia guztiarekin tarteko, baina, atseginagoak edo zirela, ez dakit funtzionarioek galdetzen ziguten, ¿qué tal el viaje? Eta nire ama Puerto de Santa Mariatik zetorren, eta zieran, pero ¿qué dice? Osea, me está vacilando, no? Eta, pizkat horrela, batzutan karamelo batzuk ematen zizkiguten, gero guk botatzen genituen sakarrontzira, badazpada, baina, zegoen trato bat pizkat amableagoa, haien partetik. Eta egia da, konbibentziako bizabisak zirela bastante luzeak. Ziren 3 ordu ingurukoak, okerrez banago, eta gogoratzen naiz ja, ez dakiz zenbat urte ukiko nituen, baina 7 urterekin edo aspertzen hasten nintzela. Aitari ez ziotelako usten apenas jostailurik ateratzen gelara, eta guri sartzen ere ez zigutelako ezer sartzen usten. Orduan, ibiltzen ginen jolasten eskutaketetara, baina, klaro, eskutatzeko leku gutxi. Bat birukara behin bonban, baina, gela oso txikia, orduan, jolasak ere bere gastatzen zitzaizkigun, eta gogoratzen dut ja, aspertzen ere hasten ginela. Eta hala ere gero bueltan, Iaskiren nebarekin jolasten, bisa kontatzen, oparitu ziguten gero horrela pelikulak ikusteko katxarro bat, pirritx eta porrotxekin joaten ginen beti kantatzen eta. Orduan daukat oroitzapen bat polita, kontraesankorra iruditu dezaken arren, baina gero urteek aurrera egin ahala, nire kasuan justo Burgoseko espetxera trasladatu zutenean aita guzti hori desagertu zen nahiko errotik. Batetik, Mirentxinen furgoneta galdu genuelako bidean, oso familia gutxi geunden Burgoseko espetxean, eta orduan ez geneukan aukerarik furgonetan joateko, ume gutxi zeuden gainera Burgoseko espetxean, eta ni baino askoz txikiagoak ziren, orduan egiten genituen bidaiak familiarekin eta auzoko lagunekin. Orduan, pirritx eta porrotx bai, baina ja nire laguna ez, eta horretaz gain Burgosko espetxea oso zaharra da, oso hotza, funtzionarioak ziren oso desatseginak, eta hor ja, hasi nintzen nabaritzen nire gorputzean ere espetxearen violentziak nola zeharkatzen induen ni ume izan arren, 10 urte nituela mugitu zuten aita espetxez, eta hor gainera izan justo miaketen garaia, ez? Katxeo aleatorioa tokatzen zitzaien beti euskal preso politikoen zenidei, eta ukatzen baldin bazenuen, galtzen zenuen aukera bizitan sartzeko, baina onartzea ere ezen bat ere aukera atsegina, eta bolada batean ibili ginen bisak galtzen. Orduan niretzako bolada hori oso frustrantea izan zen, joaten ginelako Burgosera, eta eskerrak Burgosen zela, eta ez Mansillan edo Puerto de Santa Marian, ez? Baina araño joan eta espetxeatarian bizita gabe buelta eman, ez? Eta adin batetik aurrera asteburuetan nahi dituzu planak egin lagunekin, nahi duzu saskibaloiko taldera puntatu eta ezin duzu ze partidua galduko badituzu zertarako etorriko zara entrenatzera. Eta orduan, beti kontraesanak eduki ditut bizabizen inguruan, aukera bakarra zirelako eren iraitarekin egoteko.
hilabetean behin, Burgosen ja uste dut ordu terdira mugatu zizkigutela bisak, eta urte bete gelditzen zitzaidan gainera, gero ja konbibentziako bisak galduko genituelako, eta hilabetean behin bakarrik joan halko nintzelako aita ikustera. Eta bukatzeko lehen justu egon garelako komentatzen ere biziten fenomenoa, tartean kristala daukaten bizita mota horien inguruan egon gara izketan, justo Burgosen hori aita kristali gabe ikustera, eta gainera da bizabiz familiarra. Gainontzeko zenidek ere aukera bakarra hori da daukatena. Eta orduan horrera baki genuen, egingo genuela saiakera kristaldun bizita bat egiteko. Kontua da, sartu nintzenean, asko agobiatu nintzela, kristalaz aparte barroteak zituelako ere espetxeak. Eta bizita azkenean lortu zuten aita eta amaren artean pizkat amenoa egitea eta pizkat abstraitzea, panorama horretatik, baina atera ginenan gogoratzen dut amari izan niola enuela horrelako bizita batera bueltatu nahi, eta orduan gero bizak gehiago apreziatzen nituela esango nuke. Ilaskita, zure kasuan, txikitatik parte hartu duzu ekitaldi publikoetan presoen alde, nolako haurtzaroa sortzen du autu politiko hori hartzeain txikitatik? Bueno, egia esan, aita atxilotu zuten 97ko Bilbon eman zen manifestazio bat egingatik, eta ni banengoen manifestazio horretan, ama haurdun zegoen, eta, azkenean, manifestazio hori izan zen oso bortitza niretzako, hortik ere atera dira hainbat trauma, baina nik gogoratzen dut, etzera heldu ginela, karo joan ginen familia osoa, eta azkenean bilakatu zen hori, ez dakit, gerra batean, ez dakit zertan bilakatu zen, baina alde egin genuen hortik, eta etzera heltzean, gogoratzen ditut nagusiak, komentatzen, zera izan gertatzen, ez dakit zer, eta niretzako azkenean, gure familian nik uste dut ume guztiek bizi izan dugula naturaltasunez. Aita kartzelara joan aurretik ere parte hartu izan dugulako beste manifestazioetan eta egin diren gauzetan. Orduan, guretzako bazen azkenean lehengusuak batera egoteko beste arrazoi bat. Ez dakit, Bilbo Mani Nazionala joaten ginen lehengusu guztiak, eta azkenean guk ikusten genuen zen, hori joaten ginela egun pasa, amamarekin, familiarekin eta lehengusuekin. Gero ja nagusiagoa egiten zarenean eta ja hartzen duzunean zuk, ez dakit, erantzunkizun hori, edo konpromesu hori egiten duzunarekiko, edo joan nahi duzunarekiko, ez dakit zen manira, edo. Azkenean hor bai ikusten nuela edo nabaritzen nuela desberdintasuna, niretzako nik gogoratzen dut adibidez nire bezaroan urtarrileko mania zegoela beti egutegian jarrita, eta hori azkenean zu nera behazarenean egin nahi dituzu planak zure lagunekin eta nire lagunentzako adibidez hori esen, ez que zeukan garrantzirik. Niretzako adibidez zen oso gauza garrantzitsu bat, azkenean nire aita kartzelan zegoelako, betidanik egin izan dugulako, orduan azkenean desberdintasun hori ere nabaritzen da ere bai, nik adibidez ikastolan, nire kurtzoan behintzat ezoen preso politiko gehiagorik, eta jasan izan ditut, bai, irainak, azkenean etxean entzuten dutenaren reflejo bat da ume bat, orduan entzuten dituen gauza honak eta gauza txarrak. Eta askotan ere baztertu izan ninduten horregatik. Orduan, lehen esan duan moduan ikasi nuen harrotasunez eramaten, esaten hori nire aita hor dagoela eta ni harro nagoela hor egoteaz. Ez nahi dut, ez hor egoteaz, baina egoeraz esan nahi dut, azkenean guri esan ziguten txikitan, aita kartzelan zegoela, manifestazio batean parte hartzeagatik, gure herriaren defentsan, ez dakiz orduan, azkenan zuri hori kontatzen dizute, eta zu horretaz harro zaude. Orduan, ez dizenek esan duen moduan, badaude gauza onak, eta badaude gauza txarrak, eta azkenean nik uste dut superbibentzia kontuagatik eusten garela gauza honetara.
pues, hori, orduan, mekanismo bat dela bizirauteko. Bai, azkenean da defentsa kontua, suposatzen dut, Pues hori, gogoratzen ditugu gauza onak, eta hori, orduan niretzako, nik bizi izan dudana, izan da normaltasun osoz, eta hori, ezagutu ditut bidetik pila jende, ezagutu ditut oso jende ona, eta ere eraman dut kriston maitasuna ingurutik ere bai. Osea, herriko jendearen babesa, dena, orduan, azkenean arrotasunez, ez? Gauza manifestazioetara edo militantzia hori, ez dakit, konpromesu hori izatea, azkenean arrotasunez eramaten nuen. Eta Ainhoa, hemen aipatu da behin baino gehiagotan, Mirentzin, Gidariak, adibidez, orduan, zeintzuk dira elkartasun mugimenduan horren ikusgarri izan ez diren ekimen horiek eta nolabait errepresioari eta zapalkuntzari aurre egiteko ezinbestekoak izan diren tresnak? A ber, errepresioaren kontrako borrokan egia da lan ikusezina badagoela. Azkenean zenide bat edo kartzelan daukasunean ematen du egin behar den bakarra edo ez, edo kanpotik ikusi daitekena dela, hori asteburutan bizabiz biziteratara joan eta etorri ez, baina azkenean hori dena antolatzeko edo horren atzean dagoen lan guztia bada. Azkenean bai zenide edo lagunek adibidez bidai guzti horiek antolatu behar dituzte, nik gogoratzen dut, etxean astero amak egin behar zuen dei bat kartzelara bizita eskatzeko, hori dena antolatu behar zen, orain ez da existitzen, baina lehen preso bakoitzak 10 laguneko zerrenda bat zeukan, orduan 6 hilabetero aldatzen zen, orduan hori dena antolatzea lagunak lortzea, azkenean ez da erreza bakoitzak ere bere bizitza dauka ere, eta orduan hori dena, edo horri aurre egiteko, adibidez Mirentzin bezalako elkartasun keinuak oso garrantzitsuak izan dira urte guzti hauetan, orain dispertsioarekin amaitu dugu, baina aurreko urte guztietan Mirentzinek adibidez albideratu izan du zenide askok Andaluziaraino joan ahal izatea. Orduan, mugimendu hauetatik azkenean ere albidetu da hori dena antolatzea, eta uste dut oso garrantzitsua dela hemen Euskal Herritar askoren lan voluntarioa aipatzea. Azkenean, Mirentzin adibidez, hor gidari asko, Euskal Herritar askok aurkeztu zuten bere burua gidari moduan egoteko. Orduan lan ikusezin horren atzean ere bai, nik aipatuko nuke voluntarioen lana eta auzo lana. Bai, astero sortu diren behar hauei aurre egiteko, baina uste dut gero ere bai aipatu behar dela urtean zehar edo egin diren bai salaketa, bai elkartasun ekimen guzti horiek aurrera ateratzeko, azkenean hori ere bada lan ikusiezin horren parte. Orduan bi gauza horiek bai aipatuko nituzke, voluntarioak eta auzolana. Jose, itzuliko gara zure kontakizunera. Bigarren partea. Bat, ikastolarako bidean. Badira kasik 3 urte normaltasuna berreskuratu dutela. Galdutako denbora berreskuratzen eta etor daitekenari aurre egiten alegintzeko erronka bota diote euren buruei. Aita, huts egitearen sentipena gainetik astindu ezin da, aitaren egiten eta amari ardura kentzen tematuta dago, sarritan kontrako lortu arren. Egunero bezala, lanera joan baino arinago, aita eta zeine, oinez, 4 urteko umeko eskorra bihurtuta, pizkor, kotxearen bila abiatzen dira, ikastolara joateko asmoarekin. Kotxera heldu aurretik, morroi batzuk agertzen zaizkie, poliziak direla esanez, aita atxilotzeko agindu batekin. Susmoak baiestatu dira, espetxe zigor eskaera berretsi eta epaiaren berri izan baino lehen atxiloketa gauzatu dira auzian eta kalean behin-behinean ziren Euskal Herritar guztien kontra.
Ez dago biolentziarik eta zeine ikastolara eramatea onartzen dute. 4 polizia, zeine eta aita doaz ibilgailu bakar batean. Zeinek somatzen du gauzak ez daudela bere honean. Kezka agerikoa du aurpegian eta bezarkatzen duten aitaren besoen estutasuna arintzen saiatzen da. Ikastolora heltzean, bertako langilea den ama dute zain, ezer esan gabe dena ulertzen duena. Zeine berarekin doa, eta aita poliziekin. 22 urte beranduago, eszenaren lekuko izan zen andereñoaren kontakizunaren berri izan du aitak. 22 urte beranduago, aitak oraindik ez dake une haietan zeineren burutik zer pasa zen, zer zerabilen buruan. Oraindik ez du berarekin horretaz hitz egin. 2. Madrileko zeruei begira berriro ere. Navalkarnero espetxeko ingreso moduloko ziegan dago aita. Urtetako itxialdiaren perspektibaz gogoeta egiten. Kutunak ditu buruan. Zeine eta ama eta zeine. Nor bere lekuan. 2 egun lehenago Goikogan hemendian egon zireneko gomutak datozkio gogora. Ezer gutxi dauka soinean. Atxilotu zuteneko arropa berbera du oraindik. Papera eta boligrafoa lortu ditu. Baita liburu bat ere. Zeineri bidaltzeko ipuin bat idazteari eta marrasteari ekiten dio. Idazten, marrasten jakin gabe. Hurrengo urtetarako zeinerekin lotura mantentzeko estrategia baten lehen urratsak ematen ari dela jakin gabe. Hilabeteroko zeine eta amarekin 2 orduko hitzordua buruan, ipuinetan bilatuko baitu babesa, elkargune, baliabide, espetxearen ezien gainetik salto egiteko. Horrela sortu ziren, Saguzar txikiaren historioa, Onjarbiko familia ausarta, Ekine eta Gizotxo, Marisorgina, Mendizale apartak eta Artea iratiko sorgina bezalako ipuinak. Aurrez aurreko aretoen ostasuna berotzen, maitasunez eta magiaz betetzen lagungarri izan zituztenak. Aitak neurria hartu eizion eta aurretik idatzi eta marrastutako ipuinak kontatzeaz gainera, antzerkitikiak, txotxongilo emanaldiak, bertso kantaldiak, denerik egiten ere animatu zen. Pentsa, neguko jaien testu inguruan, behin zeine eta amari olentzeroa ez zitzaien agertua. Aita, elkarrekin egoteko une horiek alaitzen saiatzen zen. Kartzelak ukatzen zien zoriontasuna eskuratzeko ahaleginak eta bi egiten zituen. Bere latzean oso une bereziak bizi izan zituzten, bizimodu normal batek eskaintzen ez dituenak. Aitak ez daki zeinek zelan gogoratzen dituen une horiek. Oraindik espai dute horretaz hitz egin. Bitartean, zeinek koskortzen zijoan. Autonomia garatzearekin batera, berezik eta are gehiago zailduz eginkizun horretan bakarrik zegoen amari. Askotan, fokua barruan dauden gurasoengan ipini arren, meritu handiena eurena da. Askatasunean bai, baina bizimodua guztiz baldintzatuta duten guraso bakarrak, ama gehienetan. Seme-alabak aurrera ateratzeaz gainera, barrukoentzat laguntza itzela izaten bai dira. Azken batean, zer dira bada presoak, euren kargo diren elbarria baino. Eta amak, neskalagunak, makulo baino askoz gehiago dira. Eurek lotzen dituzte bizitak, paketeak, tramiteak, zeineren aurrerapen guztiak argazkitan batu, pinpirin agertu bizabintz mintimoetan, oraindik are gehiago emateko asmotan. Hori guztia eta gehiago egunerokoan sortzen diren arazoak kudeatzearekin batera. Kartzela barruko realitatea aldiz zinez gogorra da, baina simplea, kudeatzeko erreza.
Errealitate hori samurtzea historionen protagonistek dute ipar, baina beti ez da lortzen. Aitak oso gogoan du zeineren 5. urtebetetzea. Bisita berezia, ospakizun aparta izateko osagaiak emanda ziren. Aitak opari bereziak prestatu zituen. Bata dragoi txinatarra izan zen, kea eta guztiz botatzen zuena. Bestea, hauts magikoak zituen kutxa. Etxera heldu, uretan sartu eta arrain fantastikoak bihurtu behar ziren hautsak. Baina bueltako bidea ez zen espero bezala izan. Alkorkonen autoestripua izan zuten. Zorionez, zauri arinak besterik eragin ez zituena. Eta behin ospitaletik pasata, etxerako bidearekin jarraitu ahal izan zuten hegazkinez baina. Amaren kontakizuna atsekabe handiz entzun zuen aitak telefonaren bestaldetik. Baina gertatutako guztiaren ondoren, behin etxera helduta, hauts magikoak uretan ipine eta arrain fantastikoak ikusi zituztela entzuteak pozarren utzi zuen. 3. Galizako umelari itxaropenez. Aitak kolpe itzela hartu zuen Galizako espetxe batetara lekualdatuko zutela esan ziotenean. Sentimendu paradogikoak zituen. Bera, Galiziar jatorrikoa izan da, ez zen bertan arrotz sentituko. Baina Galiza Euskal Herritik oso urruin zegoen. Amak eta zeinek bidaia luzeak egin beharko zituzten, bakarrik errepide makurretan zehar. Horrek min handia ematen zion. Galizer arteko bidaia laburra izan zuen aitak, 2 egun besterik ez. Leongo Gartzelan eman zuen gaua. Hotz itzela, ilunabar gorriduna, aspaldi ikusi gabeko mendiak eta gartzelarien provokazioak lagun. Gau hartan, zeine eta ama gogoan, hortzmuga berri eder ari itxaropenez begira egon zen, takolo, pirritz eta porrotzen kantak abesten zituen bitartean. Galizako gartzelara heltzean lasaitu ederra hartu zuen amarekin telefonoz hitz egin zuenean. Animo handiak eman zizkion eta. Bertan eman zuen aitak denbora gehien giltzapetuta. Baina aldeiz, gurasotasunaren inguruko gomuta monotoagoa, planoagoa du han bizitakoaz, tristeagoa, impotenteagoa akaso. Amak bestelako gomutak izango ditu behar bada. Eta zeinek, oraindik ez du horretaz berbain. Ipuin eta barrei magia saioek eta mus partidek segida eman zieten. Marrazkien bidezko komunikazioa gehitu genion gurartekoari. Eta zeinek emandako ideiekin, aitak marrazki asko eta asko egin zituen. Aro monotono hartan, ohartu gabe bezala, realitatea guztiz kontrako izan arren, heldu zitzaien azkenik, zeine, ama eta aitari, behin betikoz, etxean elkartzeko unea. Bueno, Josek hemen ere jarri du mahai gainean, errepresioak nola baldintzatzen duen bikoteen, eta ez bakarrik seme-alaben bizitza. Eta uste dut horren arira hausnarketa bat dagoela liburuan, ez? Eta uste dut nahiago duzula irakurtzea agian, ez? Zuek zer nahiago duzue? Irakurtzea edo azaltzea? Ez da oso luzea, Venga, irakurriko dut eta gero komentatuko dugu. Vale. Darokako itxarongela emakumez beteta dago beti, baina en hau harritzen. Alaxe egon dira beti Mantsillakoa eta Burgoskoa ere. Maitasuna nekearen gainetik dagoela entzun diot amari askotan. Maitasuna zer den sarritan galdetzen diot neure buruari. Ea amak hartutako bidea gehiegizkoa izan ote den. Ea nik zeri eman beharko niokeen leku handiagoa, nire lagunei, kirolari, dantzari, ala aitari. Ea aita etxera etorriko den egunean zerbait okertuko balitz, nola partitu beharko nukeen maitasuna. Ea preso daudenek nori ematen dioten eta nori eskutatu. Ea presoi batzuek kaleratu dituzten enean zergatik ordezkatu dituzten gurekin itxarongeletan egondako andrak neska gazteengatik. Eneritzek eta amak ere maitasuna hitz egin izan dute bueltako bidaiaren batean.
Entzuten ez nituela uste zuten, baina kontatzen zituztenak kontatuta ezinezkoa zitzaidan entzungor egitea. Eta bizipen horiek guztiak ezagututa, besteentzat maitasuna zer den ere jakin nahi nuke. Jakin nahi nuke maitasuna zer den preso dagoenaren bikotekideari sorbalda gainetik begiratzen diotenentzat. Jakin nahi nuke maitasuna zer den parean duten emakumearen bizitzari zentzua ematen dion. Ezaugarri bakarra, barruan dagoenaren bikotekide izatea dela uste dutenentzat. Jakin nahi nuke maitasuna zer den urte luzez preso duen bikotekidea ukitu ezinik egonda, parrandan ligatu duen neskaren kontura edo zein astakeria botatzen dutenentzat. Jakin nahi nuke maitasuna zer den norbere zilborrari begiratu ordez, presoen bikotekideen bizitzak kontrolatu eta handikeria epaitzen dituztenentzat. Jakin nahi nuke maitasuna zer bilakatzen den horrelakoetan, edo zergatik den desagertzen. Ilaizki edo Ainhoa, edo bestela emango digu ez dizuni bidea. Bakarrik oso lehen aipatu komentatu dut irakurri berri duala liburua eta ia zen da oso gogo eta interesgarria iritsi zait, esan beharrekoa gainera. Egoki. Bai, ez dakit oso ondo nondik hasi, gauza asko aipatzen ditu oso pasarte laburra izan arren. Egia da, hori ni 13 urte bete nituen erarte ibili nintzela espetxe bidaiatzen, eta orduan gauza askotaz konturatzen nintzela igual esan ezarren, ez? Eta haietako bat zen, adibidez, itxarongeletan egondako andrak nola ordezkatzen zituzten askotan askatu eta oso gutxira beste neska gazte batzuen gatik, eta ez behin ez birritan, esan nahi dut zerbait strukturalari erantzuten zion kontu bat zela. Beste alde batetik ere, askotan entzun diot amari, Puerto de Santa Marian aita espetxean egon zen garai hartan, zegoela, preso zegoen emakume bat, ez eukana apenas bizitarik, eta obviamente bizintimorik ez. Eta kontrakoa gertatu denean, gizonak izan direnan espetxean egon direnak oso gutxitan falta izan zaizkie bizintimoak. Eta horrek ere askotan ematen zidan zer hausnartua ez. Ez dakit mugimendu mailan hartu ditugun erabakiak izan diren, ez diren izan, zergatik bete ditugun bizitetarako 10 bikoten zerrenda horiek gizonen kasuan eta nesken kasuan ez horren beste. Eta egia da, irakurri duan pasarteak ez daukala, esan nahi dut tonoan idazkeran eta antza handiegirik gainontzeko pasarteekin, baina tematu nintzen, jarri nintzen buru gogor, eta editorearekin pila bat berri idazketa egin eta gero konbentzitu nuen azkenean, eta erabaki genuen sartzea, nahi nuelako meloi hori pizkat zabaldu, liburuan utzi eta nahi duenak tira egiteko baliatu dezala. Ilaizki zure kasuan, aipatu dugu behin baino gehiagotan, manifestazio baten ondorioz, bukatu zuela zure aitak espetxean, eta nola kontua da, nola edo zen nolako kontzientzia piztu zuen horrek zure bizitzan? Nik hau banatuko nuke bi zatitan. Niretzako, lehen aipatu den moduan, manifestazio hori izan zen trauma batzuen hasiera edo ez dakit nola esan. Niko goratzen dut, uste me diazu hitz egingo dut apur bat horretaz eta gero ja jarrituko dut. Jakina, zurea da hitza. Bueno, nik manifestazio horretan 5 urte nituen, ama haurdun zegoen, familia guztia joan ginen Bilbora eta gogoratzen dut, hori, bapatean, ambientea arrotz izaten izan, hasi zela, arrotzen, nik nuen ezer ulertzen, evidentemente, eta gogoratzen dut, momentu batean, aurkitu nuela ama niri belarriak tapatzen eskaparate baten kontra, ama haurdun. Eta nik ikusten nuen eskaparatearen erreflejoan, gertatzen zen guztia atzetik.
Claro, nik hor ikusten nuen violentzia ekstremo bat, osea, niretzako hori zen, niretzako joan ginen Bilbora, pues hori, manifestazio batera normalean, pues normala zela gure familian eta zela gertatzen, baina, karo, manifestazio hori bilakatu zen, pues lehen esan dudan moduan guda batean. Eta orduan, amamak hartu gintuen eta eman gintuen umeak txokolate bat jatera txurrekin, baina hor hasi zen nire traumateko bat, eta nire trauma da Josek ere lehen aipatu dituen kaputxak, eta bueno, pues, nik adibidez gaur egun, berdin dit, estizen bada, eta nik dakidala estizen dela nire ondoan dagoenak kaputxa bat jartzen badu, ezin nahi hemen egon. Orduan, bueno, a ber, horrek egin dit eragin bat, eta gaur egun badauka eragina nigan, baina, klaro, nera beha zarenean edo umea zarenean ez duzu oso ondo ulertzen, zergatik diozun hainbeste beldur, pues, supuestamente hor dagoen pertsona bati, supuestamente ondo egin behar dizun pertsona bati edo lagundu behar zaituen pertsona bati, porque, claro, guretzako polizia, bueno, guretzako ez, baina gizartearentzako poliziak onak dira, ez? Eta poliziak, osea, arazoren bat badukazu, poliziak lagunduko zaitu. Orduan, claro, ba hori, nik, a ber, nola zen galdera? Hori, kontzientzia. Ba, nik hori galdetu nuen, esan zidaten hasiera batean, argazki batean ateratzeagatik zela, baina nik nuen lotura hori egiten, osea, nuen egiten manifestazio horren eta argazki horren lotura. Orduan ja, nagusian nintzenean, osea, aita ja, bigarren aldi zegoen kartzelan, atekaboz, eta esan nuen, osea, hau guztia da, honengatik, osea, klaro, nik ja, baneukan apur bat kapazitate gehiago, pues hori, hausnarketak egiteko, ez, eta apur bat gehiago ulertzeko zer gertatzen zen. Orduan, pues, hartu nuen kontzientzia nahiko berandu ikusita zenbat denbora zeraman aita kartzelan. Aita esen denbora asko kartzelan egon. Baina, bueno, niretzako oso luze egin zen, justo nera bezaroan hartu ninduelako, eta, bueno, niretzako izan zen kreston perkala, baina hori, bai gogoratzen dudala, hasierako, osea, nik beti banatzen dut bizatiten aita gonzelako birritan kartzelan. Orduan, lehenengo zatian, edo lehenengo momentu horretan, enuen oso ondo ulertzen zergatik, baina gero ja, bigarren zatian ulertu nuen, eta horrek oraindik sortu zian amorru gehiago barruan, enuelako ulertzen. Eta gainera, nire aitarekin batera, beste herriko lagun bat, eta jurretako beste bat, kartzelan zeuden ere horregatik, orduan enuen ulertzen. Eta bueno, kontzientzia hasi zen hortik, osea, ni hor hasi nintzen kontziente izaten, zergatik zegoen nire aita kartzelan. Eta ez dakit erantzun dudan zure galdera. Alde batetik kontzientzia eta bestetik subkontzientea, ere nola eragin zuen zure bizitzan. Eta, Ainhoa, errepresioari lotuta, badago ere salbuespen legedia, eta elkartasun mugimenduak izan du beharra horren aurrean antolatzeko. Zein oztopo gehigarri ezarri ditu salbuespen legedia hori, horrek? Bueno, izenak esaten du ja pizkat, salbuespen legediak ekarri ditu presoengan hainbat neurri edo hainbat ondorio, legedi arruntetik kanpo egon direnak, Hor aipatzekoak dira adibidez preso gaixoak eta 70 urtetik gorakoak espetxean mantendu dituztela, urruntze politika, gradu progresioaren ukatzea edo kondenaren 3 laurdenak bete eta baldintzapeko askatasuna edo askatasunik ez ematea. Orduan, azkenean, presoak egoera hauetan egon direnean, zailtasunak asko izan dira. Esan dut, urruntze politikak adibidez ekarri izan du kilometro askoz gehiago egitea, denbora ere bai, oraintze bertan Euskal Herrian daudela, ez da berdin adibidez Basauri edo Zabaia batera biza edo bizita
egitera joatea edo Puerto edo Madrilera joatea, ez? Azkenean bai denboran, bai hori kilometrotan eta azkenean horrek ere bai eragindu bai karga fisiko eta bai karga psikiko bat, ez? Gero ere bai adibidez, preso gaizoen kasuan adibidez, ez da berdina, ez? Gaizotasuna espetxean pasa alizatea, ez? Edo etxean. Orduan, salbuespen legedi honek ekarri dituen neurri guztiak txarrak izan dira eta azkenean horrek bai ekarri dituela zailtasunak. Gero ere bai egon dira Parot doktrina adibidez, ekarri izan du preso askok egin behar zituzten urte gehiago espetxean ematea, ez? Azkenean horrek pertsona horrekiko urte galduak dira espetxean eman dituenak kalean eman beharrean. Orduan zailtasunak horiek izan dira pizka bat. Bueno, Joseba, ekingo diogu kontakizunaren azken ataleri? Azken hitza. Emozioz betetako guna izan zen, 8 urte betetze hartzen, zeine ama eta aita behin betikoz elkartu zirenekoa. Behin herrian, ohiko konpromezu sozialei izkin egitea lortu eta etxean amaitu zuten hirurek, 1 kartetan olgetan. 3 ama konpondutako etxe berrian, goxo. Egun hark aro berri bati eman zion hasiera, ametsak betetzeko unea helduta. Eta ametsak betetzen hasi ziren, esan nahi baita bere bidea egiten, jendarte gaixo honek utzi neurrian. Amaiera zoriontzua du historia honek, baina horrek ez du esan nahi erreza izan denik. Bide malkartsua izan da, hori esan ala izateko igarro beharrekoa. Ametsak eta frustrazioak elkarren kontra aritzen direneko bidea baita. Soilik pazientzia eta maitasun handiarekin ibili alden bidea. Dena den, aitak, semea, jator, sano eta zoriontxo ikusiarren zalantzak ditu. 26 urte beranduago oraindik ez dira horretaz mintzatu. Errudun sentsazioa gainetik kendu ezinean dabil. Haurtzaro dramatiko samarra pasarazi ote zioten. Dogma gehiegiren artean ezitu ote zuten. Agian, maniatika punk rock taldeak esaten duen moduan dena politikaz delako. Edo agian bai. Eskertza. Betiereko eta bihotzesko eskerona, istorio honen lekuko lagunkoi eta ulerkor izan zen amamari. Eskerrik beroenak urte horietan ondoan izan zituzten kide, senide eta lagunei. Bueno, Jose, uste dut, zuk jarri duzula mahai gainean ari asko, liburuak ere jartzen ditu mahai gainean ari asko, eta agian guztiei ezin diegu heldu, baina badaude pare bat, zu gainera hor iradoki dituzunak, ez? Isiltasunak, tabuak, harremanari nola heldu, eta gero badago beste bat, Ilaskik jarri duena mahai gainean dela nera bezaroa, eta ez dizun zure kasuan, Parot doktrinak bete-betean jo zuen zure bizitzan. Eta liburuan hausnartzen duzu nolakoa izango litzateken zure bizitza, ez? Parot doktrinarik gabe. Ze nolako bizitza amestu duzu Parot doktrinarik gabe, azalduko diguzu apurtxu bat? Entzuten da? Bai, hori nire aita atxilotu zutenean eta espetxeratu zutenean 20 urteko kondena bat ezarri zioten eta 2006an, okerrez banaiz, ja
dena geneukan prest, martxo inguruan uste dut, kalera ateratzeko. Furgonetak lotuta, usoko autobusa lotuta, etxea prest, ongietorria egiteko denek batera, eta bapatean, heldu zen inork ezagutzen ez zuen doktrina bat, zeinak esaten zuen kena nahi, que nada de a casa, espetxean jarraitu behar zuela, ez genekien noiz arte, gainera uste dut aita izan zela bigarrena edo hirugarrena doktrina aplikatu ziotena, orduan are berriagoa eta kezkagarriagoa zen guztia, borrón y cuenta nueva, baina gerora urteen poderioz, terapia psikologikoan eta barri bilina izenean, momentu batean nire buruak egin zuen pizkat klak eta hartu zion benetan dimentsioa nire bizitzan oraino aldatu zuen parot doktrinak, ez? 6 urte nituela askatu behar zutelako nire aita, eta haien plana zen niri aitak erakustea igeri egiten adibidez. Txikikeria bat dirudi, baina ez da, hain txikikeria, ez? Eta 6 urterekin askatu beharrean 13 nituela askatu zuten. 6 urterekin askatu behar zutenean dena geneukan prest, gure buruak ere zeuden prest harrera hori egiteko, genituen plan ezberdinak eginda, nire gurasoak joateko bakarrik ez dakit nora, ni lagunekin, gero hirurok elkarrekin, Oporrak, Portaventura, Warner Bros. Bueno, ez dut orain propaganda egingo leku aiena, baina, pizkat, ume baten amets, ez dakit, fantasioso oie guztiak ja planeatuta genituen, ez? Eta 13 urterekin, egun batetik bestera, de hecho, niri ez zidaten gauz askorik esan nahi izan, genekielako jada Estrasburgon zebiltzala, gora eta bera, rekurtsoarekin, aukera zegoela aste horretan ja ebazpenen bat ateratzeko, baina herri honetan ez garen ezin inoiz asko fidatu epaitegiez eta entzutegiez eta auzitegiez. Euskalo zergatik? Ez zidaten asko kontatu, itxaropen faltsurik ez sortzeko niri. Eta orduan, bapatean, eguerdiko ordu biterdietan iaia jo zuen atea institutoko atezainak, eta esan zidan ama etorriko zela nire bila, eta hor jakin nuen, aita askatuko dute, bagoaz darokara bere bila, eta goizaldeko 3 etxean geunden, 3 lehenengoz, 13 urterekin, plena del pavo, apenas ezagutzen ez nuen gizon batekin, eta pizkat Joseren ipuinan ere ustut momentu batean aipatu duzula aitaren papera bete nahia, ez? Eta niri adibidez asko kostatu zitzaidan aita figura bezala onartzea, ez? Gainera, nera bezaro bete-betean tokatzen zitzaion papera ez zen oso amistosoa. Zen pizkat parrandan etxera bueltatzeko orduaren muga jarri, ezin zara txanda bat egitera joan bermeora, porque da superberandu, eta gero ez dago bueltatzeko trenik orduan esoaz, eta ni, a ber, nor zara zu, orain de repente etxera heltzeko, eta azteko niri aginduak ematen, ez flipatu, horrelako talkak, ez, nera bezaroan segura eski etxe guztietan gertatu direnak, edo askotan gertatu direnak, baina egoera honek, gehiago zailtzen dituen perkalak direla, ez? Eta orduan, nik uste dutera aldatu duela nire bizitza. Onerako ere bai, uste dut, 6 urtetik aurrera esango nukelako hartu dudala nik ere kontzientzia politiko gehiago, eta bizi dudanari eskerrere erabaki nuelako bere momentuan, nik ere militante politiko bihurtu nahi nuela, eta horrek gaur egun ardazten duelako nire bizitza hainbat zentzutan, eta ez dakit aita 6 urterekin askatu izan balute zer gertatuko litzateken, segurazki bai, baina ez dakit. Orduan, uste dut tokatu zaiguna oso gogorra izan den arren, eta askotan gure buruak pizkat babesteko ere tapatzen edo ahazten dugun arren, balio izan digula gure burua ere kokatzeko gatazka politiko honen erdian, ez? Eta hori gabe iruditzen zait zailagoa izan zitekela, edo behintzat nik inguruan nabaritzen dut zailagoa dela hori ulertaraztea, gorpuztea, eta horren aurrean ere modu batean edo beste batean antolatzea erabakitzea. Orduan pizkat hori. Ilaskete zure kasuan ere, nera bezaroa egonda hor dantzan, nola baldintzatu zuen espetxeak eta represioak zure harremana aitarekin? Bueno,
aita kartzelara eraman zuten lehenengo aldian 12 urte nituen. Esango nuke, eske ez ditut datak oso ondo goratzen, nik uste dut ere nire buruak egin duelako, bai. Baina, bueno, nire aita nengoen 5. mailan eta aita kartzelaratu zuten. Gero, esango nuke, lehenengo mailan, DBH lehenengo mailatik 2. mailara pasatzen ari nintzela, asteburu batean, egun batean, horrela, sin más, esan zigutela aterako zela, eta joan behar genuela bere bila, Laudioko jaiak ziren. Orduan gogoratzen dut, hori joan ginela, ez dakiz zer, ongi etorria, bale, ondo. Eta gero tarte horretan, egon zen, uste dut, urte bete edo berriro etxean, bueno, a ver, ni beti izan naiz apur bat errebeldea de por sí, baina, klaro, nik aita ezagutzen nuen, erreferente bezala, baina ni umean nintzenean. Hau da, arazorik ematen nuenean. Orduan, klaro, heldu zen momentu bat, hori, gero berriro sartu zuten kartzelara, hor nire izaerak ere asko aldatu zuen, ni bizi nintzen haserre, denbora osoan haserre, eta gogoratzen dut atera zenean, hori, ez izenek esaten zuen bezala, heldu zela gizon bat, ezagutzen nuela, baina ez tesitura horretan, esaten zidala, etxean egon behar nuela ez dakizein ordutan, egiten nuela nahi nuena, karo, azkenean nire etxeko egoera ere, hori, aita etzegoen, amak egiten zuen lan. Amama geneukan ama moduan, lehen esan dudan bezala, eta orduan, karo, amama esen sartuko gerra batean, nirekin, orduan, karo, iazki egiten zuen, nahi zuena. Orduan, aita, heldu zenean etzera, esan duen, venga, tio, benetan. Benetan esango diozu orain zer egin behar dudan nik, hori, badaramatza dela, igual, 4 urte egiten nahi duana. Eta nahi duana egitea zela, igual, eltzea etzera, gaueko 8 aste arte baten. Baina, klaro, aita heldu zen ordena jartzen, aita gainera oso kuadrikulatua da eta gustatzen zaio dena izatea oso holan, eta, klaro, nintzen guztiz kontrakoa. Orduan, gogoratzen dut, hasiera batean niretzako oso zaila izan zela, eta suposatzen dut berarentzako ere bai, nik ere ez dut honi buruz nire aitarekin hitz egin, baina, bueno, suposatzen dut nire aitarentzako ere, hori gogorra izan behar zuela, ez? Kartzelatik atera, aurkitu perkal horrekin, nerabe batekin, hori, guztiz haserre dagoen errebelde batekin, nerabe batekin, eta, karo, orain, jarri zuk autoritatea egonetzarenean. Orduan, bueno, nik hori adibidez gero ere Stizenen liburuan, Stizenek ere, hori, komentatu duena orain, azkenean nabaritzen zuela, heldu zara oso ona, eta ari zara dena aldatzen, eta nirea oso denbora gutxian izan zen, Stizenekin konporatuz, baina egia nik askotan esaten nuela, nik nire buruan pentsatzen nuen, ez dakit zertarako bueltatu zaren. Porque ez dit honik egiten, honek ez dit honik egiten. Baina, karo, orain pentsatzen duzu ez, eta esaten duzu, azkenean ere, niz egoista nahi zen, hau pentsategatik, eta horrek ere, Bueno, nerabe bat, finean. Bai, baina, karo, orain heldua zarenean esaten duzu, ostia, nola pasatu da hori nire burutik, ez? Eta pentsatu duen momenture batean, ez dakit zertarako etorri zaren. Jebia da, Jebia da, eta hau nire aitak ez daki ikusten badu hau, jakingo du, baina holan da. Nik azkenean sentitu nuen, hori pertsona arrotz bat zegoelea etxean, eta nire bizi moduan, nire bizi modutik alde egin zuela duela urte batzuk, eta orain nire bizitzan, hori, ez neukan beharrik bera egoteko. Orduan, bueno, Edo horrela sentitzen zenuen, behintzat. Bai. A ber, gero egia da, etzera heldu zenean, hori, azkenean nik ere, egia da, aita eta bio garela oso hotzak, orduan, adibidez nire neba, gogoratzen dut, atera zenean nire aita ez hitzaiola hankatik despegatzen, baina gure, afektoa, ez dakit nola esan, gure maitasuna, nola da? Bai, erakusteko momentuan, gara apur bat, horrela, orduan, bueno. Egin genuen, como si nada hubiera pasado, baina si había pasado, eta claro, eta azkenean, galdu du bai berak nire bizitzaren parte bat, eta bai nik nire bizitzaren parte batean ez dut izan. Orduan, bueno,
Osea, pues, azkenean, nerabea izan da, ez dituzu gauzak berdin ikusten. Gehitzeko ekarpen bat, uste dut honetaz gainera ez dugula inoiz hitz egin, eta uste dut, bueno, ez orain hasteko, baina bolada honetan aukera daukagula, eta da, nerabe edo ez nik uste dut, bueno, a ber, hasiko naiz berriro. Oso ikerketa gutxi egin dira haur motxiladunen inguruan, eta espetxeak ume bati barkatu. Espetxe batek umeengan dituen eraginen inguruan oso ikerketa gutxi egin dira orain arte, eta dauden ikerketa apurrak dira gure inguruan, etxera elkartearen bueltan lanean ibili diren psikologo, pedagogo, irakasle eta barrek osatu dituzten txosten labur batzuk, eta horietan, batean baino gehiagotan, agertzen da abandonoaren trauma. Eta nik uste dut dela trauma bat motxiladun haur askok sentitu izan duguna gure bizitzako fase ezberdinetan, eta orduan horrek ere, hori horrela lantzen ez baldin baduzu, sortzen ditu nerabe izan, gazte izan edo ume izan, talka batzuk, arazo batzuk eta distantzia hartzeko behar bat, ez? Zen nik uste dut guretzako askotan txikiak izan garenean edo behintzat ulertu ez dugunean politika penitentziario oso bat zegoela gure gurasoen espetxeratzearen atzean, guretzako horregotearen errudunak edo gurekin ez egotearen errudunak gure gurasoak izan dira. Ez garelako gai izan guzti horri beste trasfondo guzti hori ikusten. Orduan, guk askotan amorrua sentitu dugu gure gurasoekiko, pentsatzen genuelako haiek zirela erabakitzen zutenakan egotea eta ez gurekin. Orduan, hori horrela lantzen ez dugun bitartean eta verbalizatzen ez dugun bitartean, gerora etxeratze prozesuak ondo egitea, nik uste dut ere komplikatua dela, eta dela sintoma bat ere, guk honien inguruan hitz egin ez izan gure etxeetan, ez? Bueno, sin más, otro melón más. Galdera botako diogu Ainoari, apur bat jaisteko. Jaisteko lurrera, apur bat. Baina, bueno, beste korapilo bat bada ere. Elkartasun mugimenduan zenolako aitortza izan du zaintzak? Zenolako garrantzia eman zaio? Bueno, ez da galdera bat ere erraza. Bueno, ia da azken urte hilabetetan ez, zaintzaz asko hitz egiten ari garela, orduan, ausartuko nintzateke esatera, gai errepresioaren gaiak edo errepresioaren gaiak barne biltzen dituen egoera guztietan, ez dela eman hausnarketarik edo eman bada oso hausnarketa superficiala izan dela, ez? Osea, hemen arratsalde honetan atera dira, ez? Ilazkik adibidez aipatu du amamaren figura, Estizenek ere irakurri duen pasarte horretan, zaintzarekin lotura bat dauka, ez? Orduan, uste dut, azaltzen naizen, ematen dela, ez? Barruan preso dagoenaren zaintza versus, ez? Kanpokoen zaintza horretan, ez? Zirkulo bat, non lehen hitz egin dugu ere bai, ez? Lan ikusezin hoietan, orduan, uste dut dela zirkulo bat, non sostengulan batzuk ere egiten diren, eta uste dut urte guzti hauetan ez garela sartu ez pentsatzera, ez hausnartzera, ez ze zaintza mota eman den lan horietan, nork egin du zaintza hori, ze lan egin den, orduan, eta nik ere ez dut hausnartu, baina uste dut bai orain, ez, hasi garela pizkat zaintza mai gainean jartzen eta erdigunean jartzen, uste dut gai honetan ere hasi beharko ginatekela honi buruz hausnartzen, ez, eta egoerak nola eman diren pizkat begiratzen, ez, agerikoa da adibidez emakumeek gai honetan eduki duten pisua, nik hori bai aipatuko nuke, ez? Bai berdin zaite bizita gestionatzerakoan, uste dut emakumeek izan dutela hor Estizenek bere garaian idatzi zuen iritzi artikulu bat ere,
emakumeek historia guzti honetan eduki duten pisuaz. Orduan zabal ikusten dut, zegia da, ez naizela hau hausnartzera sartu oso sakonean, baina bai esango nuke, nire iritziz oso hausnarketa sumea eman dela. Mil esker Ainhoa, publikoa daukagu, ez dakit norbaitek egin nahi duen galderaren bat. Iraieko datuen arabera, oraindik daudela, 97 motxiladun haur Euskal Herriko espetxeetan eta Lan Emesaneko espetxean Frantzian, ze oraindik denak ez daude Euskal Herrian eta badaude ume batzuk oraindik 100 kilometro egin behar dituztenak haien gurasoak ikusteko. Eta horietatik 72 adin txikikoak dira, are zaurgarriago oraindik. Eta besterik gabe, iruditzen zaidala mobilizazio sozialik gabe ez dugula lortuko preso guzti hauek etxera ekartzea. Eta noski zoriontzekoa dela Euskal Herriko espetxetan egotea gehienak ez guztiak, baina guri zauriak ez dizkigula sakabanaketak bakarrik eragin, espetxeak bere horretan gehiago eragin dizkigula, eta orduan etxera ekarri behar ditugula denon artean.